Bueno, egunon, eskerrik asko, danoi, menegoteagatik, guentzuteagatik, esango nuke oin arte esan dako guztiarekin ados nagola, azkenen programa bat o beste bat landu uste danok helburu berdina daukagula, dala kontzientziazio bat bultzatzea eta prebentzio lan bat egitea, jazarpen kasu horiek gutxitzeko. Tamalez nik uste ikastetxek gehala gizartearen reflejo bat, eta horrek ekartzen du gatazka egoerak ematea, eta gure lana da igual ikasleak trebatzea gatazka horien kudeaketa egoki baten bullying kasu batea ez iristeko. Iraurgi ikastetxen gure bizikidetza plana osatu gendunen, hasiera baten esan genuen, noiz dago ikastetxean bizikidetza, elkarrekiko errespetua dagoenean. Eta errespetua noiz dago, gure arteko desberdintasunak, bai sexuan, adimenean, izaeran, jatorrez esan dugu gero ez da ikastetxean hitzago dauzkagula, ezberdintasun desberdinen onarpena dagoenean, badago errespetua eta hortik bizikidetza egoki bat. Eta bizikidetza egoki bat daukagunean zer egingo luke? Bakoitzak pentsatzen duena, era aske batean, era egoki batean transmititzeko gai izango litzateke, bere iritzia adierazteko, iritzi desberdinak eukiaren elkarren artean arretaz eta errespetuz entzuteko gai izango ginateke, gure gaitasunak azpimarratuko genituzke, baina ez horregatik besteak baztertu, eta nik uste era beste tokian jartzen eta empatizatzen ikasiko genukela, gai izango ginatekela eta era asertibo batean jokatzen. Guzti hau lortu ezkeo, azkenen konfidantza giro egoki bat egongo litzateke eta danak lasaiago biziko ginateke. Baina beti ez da hola gertatzen, eta orduan prebentzio lan bat egin behar da. Guk gure prebentzio lana bi zutabetan oinarritzen dugu, batetik daukagu tutoretza programa bat, Aulas Felices programan oinarritutako eta guk zoriontasunaren bidean izena jarri geniona. Zoriontasuna ez da helmuga, egoera zoriontsu bat Mirenek esan duen bezala, emozio guztiak dia garrantzitsuak eta triste, amorratuta eta ere gaude, zoriontasuna bide bat da, baina helburu bakarra ezin da izan. Eta gero, bitartekaritza lana lantzeko ikasle laguntzaile programa daukagu. Orduan, pixka bat, bi programa horiek oinarri hartuta, nahi duguna da, elkarrizketa eta karreraren kultura sustatu ikastetxean, prebentzio lana dalako hori, eta gero, kasuak emanezke, detekzio eta esku hartze egoki bat egiteko. Orduan, guk gure tutoritza programa aurrezkuntzatik batxiergora arte lantzen saiatzen egia da batxiergon, igual orientazioak denbora gehiago kentzen digula. Orduan, programa hau psikologia positiboan oinarrituta dago eta 3 alderdiri ematen die garrantzia. Arreta osoa edo mindfulnessa, sendotasun pertsonalak eta baita emozioen ezagutza eta autorregulazioa. Azkenen helburua da ikasleak beraien barnekotasuna, beraien burua, beraien emozioak ezagutzea, norbere buruarekin lasai baldin bagaude, ez daukagulako beste inorrein eman beharrik. Orduan, helburu nagusiena hori izango litzateke. Orduan, zein dia 3 alderdi horiek? Arreta osoa edo mindfulnessa da bizitzeko era bat, gaur egun gero ez da gehiago entzuten dana, gure egunerokotasunean, lasaitasunez eta modu kontzienteago batean bizitzea. Hau era desberdinetan landu daiteke, guk nagusiki arnasketa kontzienteako ariketak egite ditugu, ikasleak hortara eramateko, eta suposatzen da hori zenbat eta egunerokotasunen gehiago zabaldu, badaudela onura batzuk, konzentrazioa bultzatzea, automatismo batzuk gutxitzea, uneaz gehiago gozatzea, osasun hobekuntzak ere suposatzen da badaudela, hortan saiatzean. Eta, pixkat filosofia honoek, arreta osoarenak dakarrena da baita, orainaz jabetzeko lehena eta etorkizuna ere behar diela, hau da, pixkat Mirenek esan duna, lehenak, helduetatik hasita, ze bizipen eduki ditugu, horren arabera jokatuko dugu orain eta edukiko dugu etorkizunarekiko ikuspegia. Orduan nahi dana bultzatu da ikasleak pixkat lehenaldiko emozioak positiboak gogoratu, oraingo bizipenak gehiago sakondu eta gehiago gozatu eta horrela uste da etorkizunari ilusio handiagoz begiratzeko gai izango diela. Orduan hori lantzen dugu alde batetik, eta beste alde batetik lantzen ditugu sendotasun pertsonalak. Bi autorek, Peterson eta Seligmanek, egin zuten ikerketa baten ondorioz agertutako ezaugarri batzuk,
dia sendotasun pertsonalak eta osotasunez pentsatzeko, sentitzeko eta jokatzeko baliagarriak dien ezaugarri batzuk zerrendatu zituzten. Hauek, pixkat beraiek igual kiban egiten den bezala, guk tutoritzako ekintza desberdinen bitartez lantzen ditugun, eta heziberriko oinarrizko kompetentzietan, kompetentziak ere lantzen dira hauen bitartez, bai adimen anitzak eta baita baloreak ere. Orduan, sendotasun pertsonal horiek dira, ezkerreko zutaben dauzkatzenak ez, jakinduria eta ezagutza, indarra, gizatasuna, justizia, moderazia eta transcendentzia. Orduan, ariketa desberdinen bitartez, jolasen bitartez, dinamiken bitartez, saiatzen dira lantzen kuriositatea, pentsaera irekia, zintzotasuna, adeitasuna, zuzentasuna, apaltasuna, adinaren arabera, pixka bat programa zehaztuta daukagu, eta hori, suposatzen da, hori lantzean, lehen esan detena, ez? Oinarrizko kompetentziak, adimen anitzak, baloreak, pixka bat, denetarik lantzen dena. Baina nagusiki lantzen dena da, esan duguna. Ikasleen autoezagutza, norbere ezagutza eta errespetua bestekiko desberdintasunean errespetua. Eta horrekin batera, lantzen da emozioen autorregulazioa, ez? Oinarrizko gure emozioen ezagutza eta garrantziaz jabetzea, norbere eta besten emozioak identifikatu eta errespetatzea, eta gestio egoki bat egitea. Zaten da, guztio dauzkagula oinarrizko emozio batzuk, berezkok, jaiotzetikok, eta mirenek esan duen bezala bate ez dela negatiboa, guztiak dela erabilgarriak, ez? Guk irakasle guztiekin dagoen formakuntza baten arabera, esaten da, emozio horiek diela, beldurra, amorrua, nazka, kulpa, tristura, sorpresa, kuriositatea, miresmena, segurtasuna eta poza. Orduan, ikasleekin egiten dugun lana da, miren esan duen bezala, ez? Emozio guztiak diela garrantzitsuak, momentu bakoitza da erabilgarria eta garrantzitsua, eta horien kudeaketa edo gestio egoki batea bultzatzea ikasleak. Hau da, ni momentu honetan ze emozioetan nago, egokia da edo ez da, ez palin bada egokia, hori gestionatzeko edo emozio hori aldatzeko laguntzea, ez? Ikasleen artean liskar bat egon balin bada, egonez erabat amorratuta, orduan, igual momentun interbentzio bat iten azmanez, ez bete zer lortuko. Orduan, lehenengo, lasaitasun bat lortu beharkoet, eta gero, azuko gaitzeiten gertatu den nahi. Orduan, pixkat, kudeaketa emozioen bitartez saiatzen geha egiten. Orduan, hau izango litzateke tutoritzetan eta egunerokotasunen lantzen saiatzen geana, eta gero eukiko genuke lehen aipatu da ikasle laguntzaile programa. Programa hau aurrera eramaten dugu Bakiola elkartearekin, eta helburu nagusiena da ikastetxeko bizikidetza hobetzea. Kolaborazioa, ezagutza eta pertsonen arteko arazoi irtenbide egokiago bat bilatzea, sustatzea, tratu txar kasuak gutxiagotzea, eta lehen izan duguna, elkarren ezagutza areagotzea. Baita ikastetxeko bizikidetza aztertuko duen batzorde bat eratzea ere baita, eta hor lehen izan duguna, garrantzitsua da ikasleek, irakasleek eta gurasoek ere baita parte hartzen. Ikustet, gero ez da garrantzitsua dela gurasoek ere parte sentitzea. Ze gaur egun igual bizikidetza arazo askotan ere gurasoak tartean sartzen dira, eta horrek irtenbidea askotan zaildu egiten du. Orduan, programa hau duela 4 urte martxan jarri gendun, eta lehenengo egiten duguna da ikaslei 5. mailan hasita formakuntza bat. Formakuntza hortan ze helburu daude? Beraien artean laguntza eta elkarrekiko babesa ematea sustatzea, gatazken eraldaketan eta entzuteko trebetasunean ikasleak gaitzea, gatazketan esku hartzea behaien garrantzia, behaiek hor parte direla sentiaraztea, laguntza prozesuak nola antolatu ditzaketen, horiek bideratzen laguntzea, eta beti emozioa kontutan hartzea. Hau da, gatazka bat egon denean, bakoitza nola sentitu da, hori identifikatzea, errespetatzea eta kontuan hartzea. Orduan, lan egiten da taldearen klima ezagutuz eta klima egoki bat sustatuz, ikastetxean sortzen diren eta ikasgelan sortzen diren gatazkak aztertuz, eta askotan eskolatik kanpo gertatzen dianak ere baita, kontutan hartu behar dira, eta gero gatazken eraldaketa baikor baterako trebetasunak eta teknikak ematen saiatzen dira ikasle. Orduan. Behin ikasle guztiak hortan formatuta egiten da, gela bakoitzeko ikasle laguntzaileak izendatzen dira, saiatzen gara 2 mutil eta 2 neska izaten,
Eta orduan bai, gero ikasle laguntzaileek ere, beste formakuntza, bigarren urtean ja, formakuntza zehatzago bat edukitzen dute, baina beraiek trabatzen ditugu bitartekaritza lan hortan. Orduan ikasleen artean gatazka bat egon balin bada, arreta jarri eta bi alderdiei entzun, elkarren entzun dutena beraiek berriz devoluzio bat egin, eta horren arabera bitartekaritza lan bat egitea. Ez da garrantzitsua prozesua da garrantzitsuagoa emaitza, baina ez da gatazka honetan zeinek zaukan arrazoia edo zeinek ez, baizik eta nola sentitu behar zerbaitek sortu da, ze konponbide bilatuko diegu, ez? Ikasle laguntzaileen lanaria gatazka egoeraiek bideratzea, baina baita ikasleren bat gutxiagotuta ikusten badute, edo tristeago, edo beraien gana gerturatu, eta bide lagun izango dela adieraztea, galdetzea zemun zaude, zerbait pasatzen zaizu, ez arreta pixka bat jartzea. Ikasle horiek, eta baita ikasle berriak etortzen dianean harreraren gidari ere izango dira, ikasle horren laguntzaile izango dira ikastetxe berrian. Eta hau zenbat eta gehiago zabaldu, zaten oraindik 4 urte dira, oraindik gehiago errotu behar dugu ikastetxean, baina suposatzen da ikasle laguntzaile hauek bizikidetza egokiago baten gidari izango diala. Eta nola lan egiten da, behaiekin formakuntzatan erabiltzen dena da metodologia aktibo bat, pixka behaiek esan dutena, parte hartzailea, kooperatiboa, zer nahi dugu danu, nik uste danu lan berdina, talde kooperatibotan lan egiten nahi gero ez da gehiago, taldeko klima hobetzea, giroa zenbat eta egokiagoa izan ikasleen artean liskar gutxigo sortuko dielako, eta beti pixkat metodologi sozioafektibo batekin, emozioak saiatzea presente izaten, eta konturatzen ere baita pertsona bat obere gudasok banandu dielako, edo norbait dintzaiolako tristeago balimago, balitekela ere baita amorraziotik erantzutea eta estresuratik. Emozio horiek ere oso konstiente eduki behar ditugula edo ulertzea, tristeago dago edo eta pixkat bakarrik utzi behar dugu. Ze bakarrik egon nahi du, alderdi horiek ere errespetatzea. Orduan, pixka bat hori da prebentzio eta eskuartze aldetik lan egiten dugula. Gero, kasuak ematen dira, nik uste danok lan hildo berdina jarraitzen dugula, ez? Susmoan iristen danen, izan daiteke gurasok jakinarazten digutelako, ikasleak zerbait adierazten dugulako, edo jolas garai baten, edo zerbait gertatu da eta hortik tiratzen aztezea eta hortik deskubritzen dezulako, zuzendaritzari jakinarazi, hortarako tragatuta gauden zuzendaritzako kideak eta bestelako lantaldea elkartu, lehen bilera bat egin, informazioa jaso, eta horren arabera, lehen esan dutena beraiek ere baita, informazioa aztertu, reala da, zer gertatzen nahi da, hortarako behaketak egiten dira, ikasleekin edo gurasoekin bildu, tutoritza saio berezik ere egite ditugu ikusteko zer gertatzen nahi da, eta gero horren arabera, kasua baieztatu edo ezeztatzen den arabera, jokabide desberdinak. Baina beti nahiz da ezeztatu ere, garrantzitsua da kasuari jarraipen bat egitea. Susmo bat edo salaketa bat eguna momentutik, min bat badago, nahiz da bulina ez izan orduan horreide, jarraipen bat egin behar zaio, eta tutoritza saio berezitan azkenen kasuaren arabera desberdin jokatzen da, batzutan zuzenen azaldu behar bat gertatzen edana, beste batzutan zeharka, baina beti esan dana, erasotzaile biktima naiz behatzailean emozioak identifikatzen saiatu, eta behatzaile pasibo horiek ikusi eta ezer egiten ez dutenak horiek aktibatzea. Hori da helburu nagusiena, danona, eta guri pixkata asko gustatzen esaldi hau, elkarri begiratzea bat egiteko lehen pausoa da, baina gehien batzen gaituena zerbaiti elkarrekin begiratzea da. Guk emozio inguruko formakuntza jaso izan dugunen, bertako psikologok esaten zigun, elkarri begiratzeko gai izango bagina, gintzateke bullying kasurik egongo. Askotan hori falta zaigu, elkarri begietara zintzotasunez, eta norbea zein den azalduz begiratzea. Hori da, gure lana.